Lagunok badakizue bihar gauean 10:00 gure kaxata. Gero alegia estrenatuko da Bagoaz saioaren bigarren demoraldia. Eta guk bertako 3 coach gonbidatu ditugu. Gurera datoz, Ilenia Bagilieto, Iker Villa eta Maria Amolategi. Hori da hori zartea gazte, Gabon. Ongi etorri, Maria. Iker. Eta Ilenia. Gabon. Harri lasai gurekin batera eserita. Bueno, kasu horretan oraindik ere nirekin batera eserita, baina etorriko da orain, jende gehiago. Zer modu zarete, irukote? Ondo. Falta zaizkizue 24 ordu, terdi gutxi gabera, Bagoazen demoraldi berrirako. Aurreko demoraldian, Maria eta Ilenia zuen biok izan zineten. Egon ginen, bai. Zer moduz, zegin zeruten gehiago, sufritu edo gozatu? Sufritu asko. Begira zinterezatik. Garatu hori mesedez, Ilenia. Lan asko inbiar da Bagoazen. Dirudiera baino gehiago, benetan, dantzain, abestiak ikasi, aste batetik bestera, oso azkarra da dana. Eta, bueno, gero oso ondo pasatzen da, egia da. Zer dauka gozamenetik Bagoazen, Maria? Jende berria ezagutzen dezula, talentu berriak, baita badu lana, baina nik oso ondo pasatu eta nik uste gehiago gozatu dutela sufritu baino. Nik bai. Iker, bueno, zuk pixka bat ezagutzen duzu gure kaxako plato hau. Bai, berriz ere bueltatu naz kasara. Hori da, hasiera batean zuk kaxako gaztetako azten, eta orain gure lokaleroetako bat zara. Bai, astero izaten zara gure kaxan. Baina, eta zergatik Iker Villa Bagoazen galdetuko du akaso bakarren bat? Horixe bera galdetzen duen nik bai. Eta topatu duzu nola emontra baitu dara hemen, bai. Ez, niretzako bai, kriston esperientzia, ez da. Nik uste, bietako alde bat jasotzen ari nazela, bai, gozatu eta bai sufritu. Batez ere sufritu, aurten, bai, nire lehenengo aldi izan da bai. Karo, esan duzu, egin behar duzu, abestu, antzestu, beste personaia baten paperean sartu behar duzu, Bai, batzutan bai. Gauza asko egin behar dira Bagoazen eta hori guztia bihartik aurrera hasiko gara ikusten. Noski, aurten ere pensatzen dut irabazle bat egongo dela. Hori da. Eta irabazle horrek izango dela aukera Goazenen urrengo demoraldian parte hartzeko ez. Bai, horretarako egiten da Bagoaz, Goazenen protagonista lortzeko. Jendea, animatu casting hontara horregatik animatzen da batez ere, alegia, azken helburu horregatik edo bidea ere polita dela esango zenuke, Maria. Bueno, castingak nik uste dut ikusi ditugunak, behintzetez, bueno, ikusi ditugunak ez danak ikusi ditugu, baina ikusi dugu baita ere ilusioa edo jendea ezagutzeko edo ez bakarrik irabaztera nator, hori casting gutxietan entzuten da, ez? Hori, baina jendea dijo, disfrutatzea, lagunak egitea, esperientzia berri bat bizitzea, beldurrak entzea telebistari eta horrelako gauzei, eta nik uste hori lortzen dela. Nik uste heldutasun pilo lortzen dutela lehiakideak Bagoaz prozesu osoan, eta oso esperientzia polita da hientzako bai. Bai bidea eta bai noski, saria edo irabaztearen helburu hori, ez? Maria, Ilenia, Joldi zen zuen favoritoa, lehen urtean? Oi, niria bai, nik asko maite nuen Joldi, asko. Eta asko gustatzen zitaidan bera ikustia oholtza gainean, benetan. Ze oso berezia zan, xarma berezia zeukan, ez dakit, eta gainera ingaztea izan da, gainera, ez dakit, bera hori ikustia ez, ahots horrekin, interpretazio horrekin, dana zeukan, oso berezia zan, benetan. Joldi izan zen 13 lagunen artean onena, irabazlea behintzat. Aurten 13 lehiakide ez, aurten 32rekin hasiko gara. Ideia da, 32rekin hastea, 4 programa egitea, programa bakoitzan 8 egongo dira, eta horietat 8 bakoitzatik 4 bakarrik pasako dira. Orduan, 16 lortuko ditugu, eta 16etatik baita beste 2 programa egingo dira, eta azkeneko 8 lortuko ditugu, eta hasiko da, funtzionamentu, aurreko urteko funtzionamentu guala. Lehenengo programetan, aldiro lau horrela, bai. Iba izango da aldia eta gogor. Zergatik dauka, horren besterenoko arrakasta, eske dauka hori baino gehiago gainera, Goazen telesaiak, Ilenia. Egia esan ez dakit, baina izugarria da, ez? Gaur egun lortzia umiak egotia ostiralero haien sofatan itxoiten Goazen hasi arte, ez? Osea, hori lortzia ja bakarrik iruditzen zait brutala. Ez dakiz zergatik dan, batzutan gauzak funtzionatzen dute, beste gauza batzuk ez. Hau funtzionatu dau. Goazenek funtzionatu egiten du. Pila bat. Bagoazarek ere bai, aurreko demoraldian. Eta Goazen Bagoaz da, Bagoaz da Goazen, bihar hasiko da Bagoaz.